...2022ko ordenantza fiskalen puntuan abstenitu egin ginen, bi arrazoi nagusigatik, naiz eta planteatzen den kongelazioarekin, izoztearekin ados egon gaitezken, iruditzen zaigu behasaingo udalaren egoera ekonomiko honak bide ematen duela banaketa justuago bat, edo gehiago behar dutenei gehiago laguntzeko zerga sistema bat ezartzeko. Alde batetik, gure ereduan kokatuko genuke, edo gure egiteko moduan kokatuko genuke zaborren zergaren aldaketa bat, hemen sorkuntzaren araberako ordainketa sistema bat aplikatuz. Ekonomia jardueraren ere iruditzaigu langabeziari aurre egiteko, lanpostua sortzen dituzten enpresentzako hobari hobeak sartzeko aukera badagoela, eta etxebizitzen gaien ere noski, bigarren etxebizitzen parke handi hori nolabait gutxitzeko errekargu sistema bat ere sartzeko aukera badago, orain arte behasaingo dela inoiz jarri ez dena, eta iruditzaigu badala garaia benetan etxebizitza politika justu bat behasainean ezartzekoa. Orduan, guzti hau ikusita, abstenitu eginen esan bezala, iruditzen zaigulako ez dalako gure eredua, eta bestaldetik hobarietan ere oso bat haratago joateko aukera bazegoela.